simple bezain ona. Untxi menestra. Eta osagaiak zein dira? Untxia, ardo txuria, salda, piperrautxa, gatza eta olioa, eta barazkiak, patata, tipula, zenaioa, kuiatxo bat, brokolia bainak eta jarra, menestra bat. Baina, untxi menestra bat elorrixon, hemen Durangaldien, barrugaldien, zeba? Ze konexio da garrixak? Zuk esan duzu, barrukalden gaude, eta hemen jakin badakigu badaudela untxi aztegi batzuk, eta barrukaldeko elikaduran oinarri importante bat beti izan dira garaiko eta bertako barazkiak. Orduan, garaiko eta bertako barazkiekin, udazkeneko menestrak. Hau esek, venga ba. Martxango jo, untxi xolomokin hasiko geha. Guk xolomoak aukeratuko ditugu gure lehiakidek ea zein parte aukeratzen duten hauek oso azkar egiten direlako. Piperrarekin, puntu bat emango diogu. Bero-bero da gauzartagia, zigiatu buelta eta buelta. Hor zu bajuen o altuen? Zu bizitan hasieran eta gero, geitxiko diogu zua. Eta bestela egosten da. Nahi deuna gorditzu azkar bat eman. Vale. Gure untxia, prest. Eta hau momentuz, gorde ingo dugu. Eta hau momentua zein da, ingo deuna patata, zenaioa eta tipularekin gure menestraren oinarria. Eta hortako, tipularekin hasiko gara. Eozein barazki balio dugu, eozein. Errastasun hori ukiko da, aukeratzeko orduan, bai? Erabat libre, eta gakoa zein izango da gure menestran, beti bezala, gure osagaiak asmatzea. Asmatzen dituzten. Gaurko gure menestraren oinarria, atzenarioa, tipula eta patata. Danak zartagira olio pikin bat gehiago gehituta. Eta erregosten jarraituko dugu. Gure oinarriak kolore pikin bat hartu duen unean, ardo txuria gehituko diogu. Eta ardonek erdira egiten duen unean, salda gehituko diogu. Gixatu eta 10 minutuz edo suabe gorbor oso suabian utziko dugu. Javi, eta saltzi pixkat loditxua ikusten dut. Salda loditxua zaigu, patata hasieratikan erregozi deulako. Eta honekin du, almidoia pikin bat askatu. Gure oinarria prest dago. Hau ingo dugu, sua itzali, eta urde esente irakitea itxoingo dugu. Zartako gure barazkiak egosteko. Lendabizikoa, brokolia labantxiki batekin, lore txokatea. Bestetikan, gure lekak. Lekakin berditugu, zuritu eta partitu. Barazkiak egosteko ura irakiten dagoen momentuan, banaka, proportzioa zainduz, brokoliak adibidez, minutu eta erdi, 2 minutu beharko ditu egosteko. Lekak beste horren beste eta jarrako 30 segundez. Eta zenbat eta txikisago egin, bizkorra... Demora gutxi jo. Itxen da, hori da. Ondo egostea bezain garrantzitsua da, ondo oztea. Eta horretarako ikustezu, bol bat, urotza eta iragaztekoa. Oztuko ez bagenu, berde kolore hori iluntzen hasiko litzateke eta marroitzen ere akaso. Baina, azkar ozutzen badugu, klorofila hori, fijatu egiten da, eta barazki berdeak berde mantentzen dira. Azkeneko pausua, gure untxia, danarekin batera, berotzea. Untxia, barrura, eta emango diogun azkeneko puntua menestrari, jarra gutxi batzuekin izango da. Zaporeak pikin bat orekatzeko, kasu honetan, eta gure menestra platereratzeko, koiaratxoarekin, baina batzu jarriko ditugu, puntu berdetxoa emateko, brokoli pusketa pare bat, eta gure kuiatxoaren xafla bat atera, eta hauxe jarriko diogu, azkeneko ukitu bezala. Gure untxi menestra, garaiko barazkiak eta bertako untxiarekin. Zelako itxura, egarra. Horagarri.